Eta Mikel, kontatu iguz, baratza bakarrik ez dakak baserrin, baratza, sagaztik, animalik, igual zestakak lehenu bukatuko jau. Denetik, aldana guztia. Baina hori egre bai ekologikoa, ez da? Gauza batek bestia eskatzik, bestiak bestia, eta ziklu eitek, ez da? Lehenu esan diten bezala, guk lurra abonatzeko simaurra erabiltze bai hau, azkenian gure ardiak zazkau terreno garbitzeko, neguan ardi horiek ikuluan eoteituk, simaurra generatzeie, eta simaurra hori baratzeko erabiltzei hau. Oioakin baita, oio batzuz eskau arrautzak aukitzeko, eta oioien simaurra baita. Eta hori. Eta horra adibidez, baltzio kantidadeikan berezia esaten, oio simaurrak ontako gehiago balioik, nardi simaurrak besterako, igual behianak besterako, zehoz, bakoitzak bere ikutu emateik. Gu gehiena oio simaurra ebiltze deu, ardilea simaurra ebiltze deu, olioana bai esatuko edala fuerte o azidu dala, igual, pixka, guk azkenean dena naztu itea. Eta nazketa bat ite kupax izatean bat, ez da? Eta gutxi gora bera zehatu. Ekilibratu eta janean gora biltzen. Gutxi gora bera zema dotatze dugu, hori tomati edo igual pixka gehiago dotatze dugu, kilota, baina gutxi gora bera, ez da burua gehiagi. Eta noiz eta nola erabili hori, adibidez, etzekiat, hobetoek udaberrin botatzeo eta ja urte guztiakoakak indartuta, edo aldaketa bakoitza iteken nian, edo? Landare batzu daude, simaurra adibidez gehiago behar dutenak, bestia gutxillo, tomatia, piperra eta gauza horiek, bai eskatzen dutela simaurra asko. Hori landatu behar duen momentuan, bai botatzeu simaurra baino. Gero, lehen esan duen bezala, txandaketa ite duen momentuan, eta tomate hori eta gero letxuga bat landatu behar dut toki hortan, letxuga simaurra pixka gustatzaio, baino gehiago gustatzaio aurreko kultibak utzitakoa, ja ondo desein da dauna, orduan, tomate auki badego piperra toki batian, eta urrengo landatuko duna letxuga baldin bada, ez genion simaurrik botako. Ados. Eta gero legumbriak ingertatzeana, lekak eta babarruna eta gauza horiek, behaiek ja kapasadia nitrogenua lurperatzeko, orduan ez dute behar dez. Bere bai adidez hor, esateken bezala, gehiegi botatziare kalte itezio, ez da? Bai, askotan... Erreiteiko, no? Askotan jendeak hortan pekatzeu, nia sinitzania meintzat, etxean eroiturazion, o pentsamentu hori de gehiago bota eta hobeto. Gana guai bezala, geho jaten eman da geho eta hobeto, eta geho ezin erditu. Geho eta hobeto, eta azkenean ez da, lehen esan diten bezala blokeuak sortu laizke lurrian, eta gero, landatzek zerbait, eta ez tekazten, da esate, simaurra, pilo bat botaziot, eta ez tekazten, hori dek igual urte askotan gehiegi bota jokelako, eta ez dulako lurrak hori asimilatzen. Eta kasu horretan nola errektifikatzen deko, ikasiten dut horrengoako ez tekiten? Badago ematia deskantzu eman lurrai, eta abono berde batzuk landatu baita, biofertilizantia, nik botatzen hori lurra bizirik eoteko eta materia organika hori guzti hori desein alizateko. De hecho hori guri gertau zitzai egun terreno batian, genekan, etxe aurrean genekan lur zail bat, eta esaten nuen, izango baratza guztian simaurra gehiena botadia untokila, eta etzian azten kultiboak, eta gero konturatu ginen, analizatu genuen, eta esan ziguten, dazka nutriente denak, baino tope, gehiegi, eta hori duntzean blokeatuta lurra. Eta ingenion deskantzu bat eman, eta biofertilizantia bota, eta pixkanaka oain ja, earki dago.